bai? Irratia. Kaixo guztioi, gu 3. B mailako ikasleak gara, Irantzu eta Naia. Orain gure irratsaioaren nondik norakoak esango dizkizuegu. Asteko kurtsoan zehar egin ditugun 5 jardueren albisteak idatzi ditugu. Joseba, Ane, Lamberto, Unai, Amai eta Maite emango dizuete horien berri. Ondoren klasean bertsoak egiten ikasi genuenez Usue, June, Eder, Eneko eta Ane Kastilla bertsolari bihurtu dira eta guk sortutako bertsoak abestuko dituzte. Gero, Iker eta Edurne txiste batzuk kontatuko dizkizuete. Bukatzeko Markel, Erika, Aizea, Alasne eta Odei Mikel Elizagari elkarrizketa bat egingo diote. Az gaitezen ba! Orain zuekin gelako albisteak. Pasaden otsailaren 2an, 3. mailako ikasleek Bonifacio Fogoren bizita izan genuen ikastetxeko liburutegian. Bonifacio Fogo afrikarra da eta Kamerun jaio zen, baina orain Euskal Herrian bizi da. Bonifazek ipuin afrikar batzuk kontatu zizkigun eta oso ongi pasatu genuen. Korrika txiki, martxoaren 20an Erreniega ikastetxean korrika txiki ospatu zen. Eskolako ikasle eta irakasle guztiak parte hartu genuen. Oso ongi pasatu genuen. Pasaden martxoaren 20an eguzki eklipse partzial bat izan zen. Eguzki eklipsea sortzen da ilargia eguzkiaren eta lurraren tartean jartzen dena. Eguzki eklipse bat dagoenean debekatuta dago eguzkiari zuzenean begiratzen. Begietan mina egiten duelako. Martxoaren 17an 3. Bko ikasleek kontu kontari ibili ginen 2. Bko ikasleei. Erreniegako liburutegian antolatu zen. Kontu kontari ikasle batzuk beste ikasle batzuei ipuinak kontatzea da. Maiatzean 3. B mailako ikasleak antzerki berri bat antolatuko dugu ikastetxeko liburutegian. Antzerki berriaren izenburua musika desagertzearen misterioa da. 3. B mailako ikasleak ilusio handiz antzerki prestatzen ari dira ongi ateratzeko. Aurten bertsoak nola egiten diren ikasi dugu. Orain guk asmatutako bertso batzuk abestuko ditugu. Gaia korrika, doinua Pasaiako plazatik. Korrika festa eguna ospatzen da urtero, Erreniega eskolan hori dugu espero. Egun hortan eiteko jaia dugu ero, oso gogotsu gaude giroa da ero. Erreniega eskolan euskadun zarela, ez egin begi erderaz euskara gaitzela. Korrikaren eguna iritsiko dela, egin ezaz euskeraz ez izan ergela. Korrika ospatzen da eskolan urtero, txikiak ta handiak denok dugu espero. Euskara maite dugu denok egunero, eskolako giroa dago oso ero. Erreniega eskolan heldu da garaia, korrika ospatzeko ze festa alaia. Kalera jango gara, euskara da gaia, lasterketa polita eta giro lasaia. Korrika eguna da, hau da jaia, eskolako giroa daukagu alaia. Dortzalak egiteko heldu da garaia, denok ondo pasatu eskolaren gaia. Gaia urte betetzea, doinua Maritzun Orazoaz. 1000 kilo zorion zuretzat laguna, urteak betetzean garda zure eguna. Ukezkaintzen dizugu gure maitasuna, opariak musuak espero duzuna.
Opariak musuak espero duzuna. Gustatzen zaizu txisteak kontatzea? Bai? Ba, ona hemen txiste sorta bat. Adi entzun! Etxeko jauna neskameari telefonoz. Maite, ergel batek gaur telefonoz deitu du? Ez jauna, zuzara deitzen duen lehen ergela. Jon Joseba jarri alda telefonoan? Hemen ez da Jon Joseba, hemen Joseba Jon da. Barkatu bada, aldrebes markatu dut. Ama, eskolan buru galdua esaten didate, beti distraitutan nagoelako, ez etxegia izan. Mutiko, hemen ez zara bizizu, ondoko etxean baizik. Aita, eskolan buru Pepino deitzen didate. Bai, banengoen nizude budua arrunta ezela. Zure azalaren pentagraman keinu berriak iskribatu nahi ditut etaren musika xarmantez izan jabe beti bainatu nahi dut zure baitan. Arratsaldeon guztioi. Orain Mikel Elizaga musikako irakaslea elkarrizketatu behar dugu. Gustatzen zaizu musika? Musika gustatzen zait, ez dudalako imaginatzen musika gabe nire bizitza. Zein urtetan hasi zinen musika jotzen? Oso txikitatik. Ze nire etxean musikariak ziren familiako nire aita, nire aitona, eta nire anaiak orduan beti izan da musika familian. Nola sentituko zinateke musika desagertu balitz? Sentituko nintzateke, zozo da. Zen, zuk imaginatu, zinea musika gabe, zozo izango zen, eta festak zozoak. Zer gertatuko zen musika desagertuko balitz? Isilaldia. Mundu izango zen isilaldi bat, eta hori ez dut imaginatzen zuekin adibidez. Gustatzen zaizu musika lan egitea? Asko, batez ere musika saioak edo musika klaseak ematea. Zenbat urte daramazu eskola honetan? Eskola honetan zenbat urte? Hau da 12. urtea, hori. Hurrengoa? Musika existituko ez balitz, zelan bide hartuko zenuke? Pentsatzen badut nire familian izan direla zapatariak, espartina, elpargata gileak, agian izango nintzen zapataria. Pianoa existituko ez balitz, zein musika tresna joko zenuke? Segurazki kantatuko nuke eta erabiliko nuke nire ahotsaren musika tresna. Zenbat urte daramazu pianoa jotzen? Pianoa jotzen, nik uste dut, berrogeita luze. Zenbat musika tresna joken dakizu? Zenbat musika tresna jotzen dakidan. Lehenbiziko ikasi nuen izan zen, uste dut, soinua, akordeoia. Gero pianoarekin hasi nintzen, gero danborra, gero gaita, gero pixka bat gitarra, zuekin moko txirula jotzen dut. Ahotsa, kantariaren ahotsa, bai. Pianoa. Hurrengoa? Partiturak erabiltzen dituzu ikasteko? Berriz izan galdera, ez dut ongi ulertu. Partiturak erabiltzen dituzu ikasteko? Ikasteko partiturak? Bai. Segun ze musika mota egiten dudan. Egiten badut musika klasikoa,
erabiltzen ditut partiturak. Egiten badut jazz musika, ez dut partitura erabiltzen. Zure alabekin abesten alduzu? Ea abesten aldudan? Bai. Abesten dut. Zuk abesten dituzun abestiak zuk konposatzen dituzu? Nik abesten ditudan abestiak, bai, gehienak nik konposatzen ditut. Beste batzuk, nireak ez direnak ere kantatzen ditut. Zein hizkuntzetan abesten duzu? Nire abestiak euskeraz dira. Denak? Nire abestiak, bai. Jarratzaile asko alduzu? Jarraitzaileak? Asko ez. Baina oso onak. Nora izan zen lehenengo musikaria? Munduko lehenengo musikaria? Pues guk ezagutzen badugu izan zirela Kromagnon edo Neandertal. Seguro horietako bat lehenbiziko izango zela. Beharko zuen kantatu ongi pasatzeko eta jostatzeko bizitzaz. Eskerrik asko Mikel gurekin egoteagatik eta eskerrik asko zuei entzuteagatik. Bai, ulertu duzu, baina aberia gelditu behar zaren lokartuta bere... Bai, gelditu behar da. Venga, ba, pausa. A ber, dena den esen galdera hori Marquezuk egin behar zenuena, zuk zenuen 3. galdera. Zein urtetan hasi? Venga, orain, Erika. Zer gogorra, Lehena? Zantezkoz gorria. Ya falta zitzen baina delingo ditzea niri. A ver. Todas falsas. Venga, bai, hori da zen.